Beude biraren barruan Altsasuko gaztetxean geldialdia egin duzue. Zergatik Altsasuko gaztetxea? Bueno, alde batetik, bueno, horari ginen kalendario kontuakin ez da erresa izan, claro, gaztetxe asko dago Euskal Herrian, eta nolabait nahi genuen azkeneko bira hau edo geldialdiaren alde, aurreko azkeneko biran, bueno, ba, guretzako pixkat importantea izan diren tokiak, eta bar, eta, bueno, toki asko dago, 25 urtetan, gaztetxe askotan izan gara, eta bar, baina, bueno, ba, alatokatu zen, eta, bueno, gero uste dute simbolikoki ere, ba, ez dakit onerako da txarrerako, oski txarrerako, baina, bueno, ba, zeukan pisu simboliko hori, Nafarroko gaztetxe bat izan da ere bai, eta, bueno, ba, zeuzkan, olako, bueno, zera, ba, erakargarri batzuk, eta gero ere bai, izan da koinzidentzia ere bai, kalendario aldetik, ez. Bueno, bai, entzun nuen, Altsasuko gaztetxean izan zela lehenen gotarikoa ere, ez jotzen zenutela, ezakita hori... Bai, uste maketarekin edo maketatera baino lehen oso historio ez dakik inez kontatu da baino orduan, claro, karnetik ez genukan adinagatik eta gororatzen ez ba, gara hortan beteluko jendea Rubio gure gajista betelukoa zen eta esatzen, ba, so, herriko jendea etorreko da kontzertura eta gero bultatuko gara haurekin eta karri gintuen bere aitak kotxean traste guztiekin eta gero, bueltarako, ba, herriko norbaitekin bueltatuko ginean, noski, entzaren inore torri herrikik, kontzertura ere zo jende gutxi, eta azkenean, honien dedo egiten hor, goratzen naiz, eta ez zegoen inorke geratu, eta azkenean, bueno, ba, gaztetxera bueltatu behar izan ginean, taksi bat entzako dirua eskatzeko, hola, solo txatuta, nahiko anedota berezeak egago bai. Eta zer aldatu da lehenengo aldi horretik etorri zinezela eta gaur egingo duzuen kontzertuarekin alderatu zer... Bueno, gaur jendea etorriko dela, hori badakigu, zarrerak aurtu eta dudako. Hori aldatu da, bueno, eta bestetik, ba, nahiko gir bira berezia... Bira honen sarrera guztiak ordu eta erdian amaitu ziren, Navarrarenakoak lortzeko ere hor izugarria izan zen, nola sentitzen zarete olakoak ikusten duzunean? Bueno, ba, sentimendu kontrajarriak, nola, osea, lehatetik pozik, noski, bostekoa delako. Ba, horrek esan nahi duelako, ba, gozuren txulegoa hor dagoela, ez, atzean, eta, bueno, ba, gubultzatu nahian. Eta zergatik areto txikietan edo gaztetxetan kontzertuak eman ere, Navarrarena bete behar zenuten, eta bai. Gero erabak izan duten... Bueno, gu hortik atoz azteko, eta uste dut importantea dela, nahiz eta urtea pasa, ba, ez aztean ondiz atozen. Eta gero, azkeneko urtetan ere, osea, beti danik jo izan dugu alako tokitan, ez? Eta gustatzen zaigu kontraste hori. A ber, 10.000 lagun, zure kantua abesten ikustea, gauz handia da hori bai, baina batzutan kosta egiten da gehiago ez dakit hori kontrolatzea edo ez dakit publiko azkenean basauria dela gatik, ez da, igual, ez dago, 2 metrora ez den etokio oso altu, ez dakit zera azkenean areto batean aurrez aurre daukazu jarraitzailea, ez, eta hori komentatzen ari gara, ze, Beude jira honetan oraindik azarorako falta da de xente, orduan ez gaude agobi horrekin de osta ja azkeneko dira, eta ze goendi falta dira, 40-50 kontzertu, eta bueno, eta gainera, ba, areto takotzen ari gara, eta jo, areto beteak, eta jendea bertatik bertara, giro berezi horrekin, gainera iaz ez genuen jo kasi salatan, ze jo genuen beken, eta gero jaialdiak eta hola, ez, baina kasi bi urte genera matzen olako tokitak joa be. Orduan, ba, esan da, hostia, hau bai. Orduan, bira ongi joan da, ez? Bai, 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 bai. Ja, bueno, falta zaigu azparnek gaurkoa eta azparnekoa. Eta oso berezia izan da, bai, jode, guatz, Ondarru, Bilbo, ez dakite izan dira, lekun berri nire egin genuen, bildurra matezidean, bori frontoi bat, aspaldi frontoi batean jo gabe, baina ez dakit, eta etxean jotzea beti da, jende zagun gehiagin, uste duzu, familia artekoak eta hola. Baina oso ondo pasa genuen, eta uste berezia izan zelare, bai, hor, gure lehen biziko kontzertua hor, bueno, hor sortuan izan zen, baina hor, ez kontoi hortan, hor, bai, politxe izan zen aldi berean. Eta hori, geldialdia da azkenean, ez dakit, horrein, alperk, da, aztea, jo, itzuliko, garen ez garen itzuliko, beronek ere ez dakit, uste, argi daukagan gauza bakarra da geratu inbar ginela, orduan, bueno, hoxe da albistea eta horregatik ikusi arte.